Desplazatzerako orduan, herri barruan zein beste leku batzuetara joateko, zer erabiltzen duzu? Eta zergatik? Ni normalean oinez, herri barruan oinez, lehen bizikletan geixo, baina ontsi oinez. Eta bestela, ni kotxea edo autobusa. Oinez, bai. Orokorrean kotxea, komoditateagatik eta behar dugulako ordutegi konkretu batzutan garraio bideak erabiltzea. Nik erabiltzen dut beti autobusa. Zatik, ja kotxiala neban aspaldi, ja 82 urte dauzka, eta Bergara juten naiz, sarri juten naiz residenziara, eta asko erabiltzen dut autobusa. Da gero Donostira juteko be, autobusa. Normalmente andando. Normalean oinez, herri txikia da, hortaz zerbait handiagoa egin beharrik ez badut, normalean oinez. Normalmente andando. Herri barruan oinez eta aldala garraio publikoa. Garraio publikoa erabiltzerako itura baduzu, ala bada zein hartzen duzu normalean? Nik kotxe asko erabiltzen dut, bestela autobusa be asko erabiltzen dut. Gazteizerakoak, Pesa, hemen ditugunak, hemen ditugun lineak. Bilbo, aireportua, Donostia, Gasteiz. Azken aldian, Donostiara juteko, ero Bilbora juteko, azken aldian autobusa, ero urretxu tren hartuta mugitzen gara, eta oso ondo dago. Autobusa, trena? Autobusa, trena be gustatzen Donostirako, Antzuelatik Zumarrara jun trenia, o autobusian, da gero trena. Hori be, oina aspaldian ez, baina asko erabilidot, eta pentsatzen dut ondio be erabilikotela aurrera trena. Autobusa, eta Bergara normalian. Pues cuando me es realmente necesario, sí. Benetan beharrezkoa denean, bai, batez ere aparkatzea zaila den tokietan eta pena merezi ez duten zailtasunak ekartzen dizkizunean. Hobeto bestera batera, bestela normalean gauzatxo txikietarako autoa erabiltzen dut. Eta garraio publikoa erabiltzea erosoa komodoa egiten zaizu? Oinati erran naiz eta oso gaizki dago komunikauta, orduan esango neke oso zaila dagoela eta horretik be eroaten doz kotxe erabilera. Bai, oso erosoa. Denbora pixka bat gehiago behar da, baina, erosa petzetzeka dela. Ordu asko galtzen da. Lanian da bilen handako eta ez da komodua, zeatik autobusan zainion biozu, eta, komodua, prisiak ez daukan handako bai, baina prisiak abizen dan handako oso erosua. Momentuan ordu erditxik ordu erdura da autobusa Bergara, eta nahiko puntual eta eroso, bai, ondo. Bai, egia zen bai. Gainera mugitzen den modua nahiko ondo dago. Eta zure ustez badago nahiko eskaintza, uste duzu urteekin hobetzen joan dela? Gisa da, oinati barruan bai hobetu dela, baina nik usten diok hobekuntza asko falta dela. Bai. Ordutegiak hobetu egin dira. Ordutegi asko dago, ezberdinak, ordura ia bat dago, eta ni pozik nago. Beharrei erantzuten dietela uste dut, orduro dituzu autobusak, Donostiara, Gasteizera, gutxiago, baina Bilbora ere bai. Nik uste dut, hobetzen joan dela zerbitzua, baina segurazki gehiago hobetu beharko litzake. Niretako zerbizio ona da. Antzuelatik Bergara eta Zumarrara bentzet inguru hori beste asko ez dut ezautzen, baina eta Donostirako eta oso zerbizio ona dauku. Urteekin bai egin du hobera, hemen inguruko herrietan ibiltzeko bai egin du hobera, kanpora joateko konplikatuagoa da, baina bestela bai. Nire ustez asko, bai. Nik uste bai, nik konformeno. Ez daukak jaik, eta gaina merkia da, eta momentuz izango nuke ondo funtzionatzen da bela, nire parekoa behintzat. Etxean zenbat auto dauzkezue? 2. Uste duzu gehiegi erabiltzen dela autoa? Kasu batzutan bai, esango neke baiet. Pues nosotros teníamos 3 coches, pero bueno, ya hemos retirado también los coches. Guk 3 auto genituen eta kendu egin ditugu. Dagoeneko ez dugu autorik. Jendeak askoz gehiago erabiltzen du autobusa. Tarifak ere egokitu egin dituzte eta jendeak ordaindu ditzake. Ez da gauza bera, 6 edo 7 euro ordaindu edo 2 euro ordaindu. Asko igartzen da. Bi pertsona gara, nagusi eta biak dugu kotxea, bakoitza berea. Batzutan beharrezkoa ez dago beste irten biderik. Eske jendiak necesidadea dauka, mobitzeko kotxia bia da. Lanerako eta danerako bia da kotxia.
Pues bueno, somos 4, bueno, 2 coches tenemos. Bi auto ditugu, bakoitzarentzako bana gauza batzuetarako erosoagoa da. Ohitura kontua da batzuetan horretan jartzea eta konturatu orduko ohitu egiten zara. Gai 2 pertsona eta 2 auto. Eta uste duzu autoa gehiegi erabiltzen dugula orokorrean? Orokorrean bai, uste da baietz. Eta zuk zeuk egin duzu noizbait ahaleginik autoa gutxiago erabiltzeko eta beste modu batzuetara desplazatzeko? Bai, bueno, ontxe atzenengo urtean derrigorrez biot lana dalata, mea bestela atzenengo urtean ni beti autobusez ibili naiz. Ez, daukagun kotxea eta oso erosoa gara eta ez dugu kostatzen jaku ahalegin hori egitea. Es que yo ya hace años que ando con el transporte público, porque ya los coches hemos retirado, ya no tenemos coches. Urteak dira garraio publikoan abilela, autorik ez dugu. 3 genituen eta orain ez dugu bat ere ez. Nagusiak egiten ere ari gara eta horrela mugitzea gehiago kostatzen zaizu, zailtasun gehiago duzulako. Donostira zoaz eta non uzten duzu autoa. Ez duzu non utzi. Eta duzuna ordainpekoa bada diru pila bat gastatu behar duzu. Autopista, aparkalekua, diru pila bat. Eta jendea ez gaude dirua gastatzeko. Bueno, ez dakitz esfortzua, baina pentsatzen dut hori inbiula. Dano konsientzia biula hortara, pentsatzen dut. Antes lo hacía más, pero ahora con las hijas... Lehen gehiago egiten nuen, baina orain alabekin egunerokoan gehiago erabiltzen dugu autoa. Egunero egiten dut. Da erosu behitxejat gainera egiz esan da. Aparkatzea oso zaila da eta erosu behitxejat.